Así que, bueno, pues con esta invitación, Info7ko Maiteri galdetuko diot, ia nola egiten duten irrati libre batetan. Eta baita bera, aipatu nahiko nuke, denoi zuzendutako galdera bat, horrelako foroetan uste dut kazetari gehienok gizarte arloan kokatzen garela, ez? Baina aurreko ponentzietan ikusi dugu arrazakeria eta delitu, gorroto delituak edo gorroto diskurtsoak agertu aldira kiroletan, futbolean, nazioarteko informazioan, jihadismoaren inguruan ze ikuspegi kritiko emon, bueno, hori geroago ere komentatu dezakegu. Bueno, bani erran bezala Info7 irratian egiten dut lan, eta zuek jakiteko pixkat da Eke taldearen irratia, Gara egunkariaren irratia, esan bezala nazionalak, informazio nazionala ematen dugu Euskal Herri mailan, baina guk bi estudio ditugu Donostian eta Orduñan. Eta, bueno, gai hauek gu beti galdetuta nortzuk egongo zineten hemen izlari, pixkat aldatu egin nuen hitzartzea, eta errandu, bueno, baina hemen hainbertze teknikari daudela aprobetxatuta, errango dio zeintzuk diren gure arazoak, eta nora iritsi nahi dugu, eta pixkat aliantza horiek ere egiteko. Orduan, gu beti saiatzen gara protagonistari ahotsa ematen. Hedabide handiek jartzen duten agenda setin hori ez jarraitzen edo behintzat egiten dituzten zurrunbilo horietan ez erortzen. Eta lantzen badugu beti analisi bat. Alegia, zer dago txanponaren beste aldea? Ezagik gogoratuko zareten, justu adibide bezala ekarri dut ere ez, Burkinia. Joan benudan, ez egon bertzerik, Burkinia gora, Burkinia bera, eta orduan, bueno, guazen ere gu Burkinia hitz egitera, baina nola hitz egingo dugu Burkiniaz? Bueno, elkarrezatuko dugu Burkinara giltzen duen neska bat. Eske berez oso simplea da. Edo zergatik sortu da inbesteko polemika Burkinaren inguruan. Zer dago hor atzean. Eta orduan, erran nahi dut, hedabide handiak edo gorrotoa sustatzen duten hedabide horiei diskurso hori jarraitu beharrean, guazen beste buelta bat ematera eta txamponaren bertze aldea lantzera. Gero ere bai saiatzen gara lexikoa lantzen, edo behintzat kontutan hartzen, ez? Pertsonak direla, Mediterraneoan hiltzen diren horiek. Horre ere batzutan zuen laguntza behar dugu, ez? Gu ezin gara beti gaian egon, Info7 gertatzen zaigu, ez gaudela batzuk gizarte gaietara, edo bertze batzuk kultura gaietara, denak gaude denara. Eta egiten dugu aldugun guzia, aldugun bezain ongi. Baina zuen aholku eta zuen gomendio guztiak beti dira ongi etorriak. Eta ni gonbidatzen dizuet, lotxik gabe idaztea, edabidetara, ze beti edabide baten atzean pertsona gaude. Eta pertsonak nik uste dut ez oso ongi eta eskerroan sartzen ditugula aholku guztiak. Eta gero Info7 ere, bertze gauza bat saiatzen, interesa jartzen duguna da musika. Irrati batean musika ardatza da. Orduan, gu Euskal Herriko irrati bat gara, hemengo musika jartzen dugu, baina aditu dezakezu musika arabiarra, musika frantsesa, Hego Amerikako musika, eta hor egiten dugu esfortzu oso handia. Batzuei ez zaio gustatuko, itxoin dezatela kanta bukatzea, euskal musika egin berdina gertatzen zaigu, baina erran nahi dut irratian ere horretan lan handia egin daitekela, ez? Musikarekin. Eta orduan hori, esan bezala, adibide batzukola pentsatzen, errenterian, igual gogoratuko zate, El Correok atera zuen olako titular bat, La policía vigila el Islam de Izziet. El Correo, Bizkaian, honi buruz. Orduan esan bezala ez, zer egin dezake irrati batek oneri buelta emateko. Egin genuen, Julen Mendoza alkatea gonbidatu, eta berekin etorri zen Ahmed Anari, dela, Islam Zentro Kulturaleko espresidentea zen. Eta ordu erdiko elkarrezketa bat egin zitzaion. Eta batzuk esan dute, baina Info7 oso txikia da, ez? Baina Info7 elkarrezketa hori egin zuen eta gero Garak erreportai bihurtu zuen. Eta gero sare sozialetan jarri zen, eta gero bideo bat egin zen. Eta orduan, zabaltzen du, eta hor sare sozialak gure alde daude.
eta adibidez elkarrezketa horrek Kataluniatik sarrera pila bat, bisita pila bat izan zituen. Orduan, bai, infozazpi txikia da, baina gero ez, handitzuz doa. Zeintzuk dira gure arazoa, nire ustez, edo zer baldintzatzen gaitu? Denborak, izugarria da, ze azkar pasatzen diren notiziak, eta zuk nola landu nahi dituzun, eta ez ere iristen, azaletik lantzen aldituzu, baina benetan nahi baldin badituzu landu, edo ordu asko ematen dituzu lanean, baina denborarena arazo bat da. Gure kasuan, ez da arazo, baina baldintza bait da hizkuntza euskaraz eta gazteleraz egiten dugu. Orduan, ingelesez, frantziesez, arabiarrez edo, irrati bada ezin dugu doblatu, edo ez dugu oraindik baliabide hori ez daukagu. Orduan, horrek ere pixkat baldintzatzen gaitu. Eta gero, zerbait ere, oro jakitunak izan behar garela, ez? Gertatzen da RGI-a, derrepente RGI-a da gai nagusia eta horreri buruz gai bat egin behar dugu. Gero hori burkinia, gero tokatzen zaigu glutenari buruzko ez da izan denbora guztien, eta orduan ez da bakarrik gai ez dugula kontrolatzen, batzutan falta ditugula kontaktuak. Eta hor nik uste dut zuek oso baliagarriak zaretela guretzako, ez? Kontaktuak ematerako orduan, gai bat norekin landu. Igual ez da zuen kasuan, igual zuek lan oso espezifikotan aritzen ez gizarte sail erran edut. Ezkin Infozazpin gaur rokanrola tokatzen zaizu eta biharre... Atalka banatuta gaude, baina gizartean abiadura handiko trenara hasi zaitezke eta buka dezakezu, ez dakit, erlijioan iztasunean edo ez dakit, edo elikadunari buruz oso zabala da baita, oso zabala da. Nik uste arazo hori konstantea dela kazetaritzan. Bai. Orduan, hiru baldintza horiek ze ondorio izan dezake. Nahiz eta gu saiatzen garen kritiko izaten, anitzak izaten, nahi gabe batzutan ere estereotipo batzuk osatzen egiten ditugula, edo beti pertsona gauzak gertatzen da eta beti sosarrazkeria. Eta eskerrak hor dauden, zaudeten. Edo, adibidez, korrikan gertatu zaitzaigun. Korrika, bai, aniztasuna, eta erori ginen estereotipo batean, nire ustez, dela, Senegar arrantzale euskalduna. Merito askorakoa, txalotu beharrekoa eta erreportaia egin beharrekoa. Baina, igual, errenterin, badago, Marokotik etorritako andre bat, bere seme-alaba eredura eramaten dituna, etxeko lanak egiteko izugarrizkoa, beretzako saiakera dena eta gainera bizilagunak laguntzen dio etxe, erran nahi dut, denbora faltagatik, batzutan guk ere estereotipo batzuk sortzen ditugula. Eta horretan nik uste zuek klabeak zaretela, guri erraten, begira, hau landu dezakezu eta egiten erraten zuet ez izan inolako, nik hemen hartzen zuetenak teknikari bali mazun duten, baina ez dakit zareten. Baina ez izan inolako lortxarik edo ez, apurorik email bat bidaltzeko eta begira, hau eta hau landu daiteke honekin eta honekin. Eta zer gehiago, beste arazo bat ere izan genuela, errefuxiatuen gaia. Adibidez, errefuxiatuak, gaia nola landu. Zu hemen zaude, beraiek han daude. Hizkuntza ez dator bat. Ez dugu elkarren entenditzen irratirako. Baina gaia bai ala bai landu behar da. Orduan, landu dezakezu tertuliatan, baina guk ze tendentzia izan genuen. Hau dena denborara egin genuen analisia, hemendik laguntzera joaten ziren horiei elkarrizketatzea. Azkenean errefuxiatuen gaia, zirudien, zela, euskaldunak ze eskuzabala garen laguntzera goazela, eta etzen hori. Baina, egiteratzen badira Infozazpikoak gauza bai kontatzen egin zela. Baina hori zen arazoa ez, baldintza horien gatik, begira zer egitera iristen zaren. Ongi dagoela egitea, baina beste gauza asko ere egin behar direla. Eta gure helburua, Infozazpiren helburua zein den? Infozazpiren helburua da integrazio bat ematea eta benetan txertatzea jende guztia irratian. Erran nahi dut, guk burkiniaz hitz egiteko neska hau, ez nahi zuritzen dara zuen izena, noiz deitu genuen. Burkiniaz hitz egiteko, bakarrik. Ez dugu deitu berriz ere.
Baina, segura aski ere, neska horrek ikasketa batzuk izanen ditu, eta igual doktoratua da, ez dakit, ingurumenan, baina ez genuen ez genuen denbora hartu hori galdetzeko, edo errauskailua, ez? Orain, Zubietaren egin duten errauskailua, egin ditugun tertulietan Euskaldunei eman diogu hitza edo behintzat Euskaldunei nion. Igual ez dakigu eta badagoan ikaragoen bat Euskaraz dakina eta ez diogu hitza eman horretaz olazteko. Neri galdetzen dute Pedro Sánchezek irabazi duela PSOEn eta ez diote galdetzen ondokoari. Urrats hori falta zego egitea. Edo irrati batean nik adibidez musika saioa, nazioarteko musika saioak egin daitezke. Karo, euskeraz behar dira izan, baina horren nahi dut. Edo askotan ditzatu dut, sukaldaritza saioa, eski laletxe litzateke irrati batean, ez? Munduko errezeta diferenteak ematea. Ideia pila bat daude, baina hor, ze falta dugu? Ez dugula jendea ezagutzen, denbora falta dugulako. Beraz, etxeko lana dituzu. Beste irratioekin elkarlana daukazu, horretan ez dakit edukiak konpartitzeko, eta... Edukiak baino gehienak izaten dira arrosa dela irrati libreen sareko. Ordu nik uste dut problematika igualan daudela. Ez dakit,